Estira. Nekan egazkizagok, Ibon. Ansioletikoak hartzen ari duk. Eskutuan. Baina hori debekatuta dago, Micheli kontatu behar diozu. Hemen ditzen eta. Non zehazki? Ezin dugu utzi gure artean oztop izan dadin. Gure artean esan duzu? Zurekin hauenean mundua galditu egiten da. Zu bakarrik ikusten zaitut. Barbara. Koralinak eta nik, ezkontzera baki dugu. Atzera egingo du, seguro. Ezin gara zain geratu mozoloen moduan gure semeak iritzi aldatzea erabakitzen nuen arte. Kaixo, Laia? Barbara naiz. Gariren ama, bai. Ezkontzera goaz. Zorionak? Nian alakurik espero. Posten nau. Ezkerrik asko.